21st century, doing something mean to it. Do it better than anybody you ever seen. Do it straight from the haters. Got a nice Zuk zergatik zara neskarik bezala? Baina zuk zer duzu, nire lan ez da guztara nago. Ba, ez eta ondo iruditzen, neska hori gehiago gustatzen zait. Ba hori zure arazoa da. Ez, zure arazoa da, izan egizade. Zilu zaitez tutxori, purdi. Bai esan? Kaixo. Alexekin ezarretu naiz, itxegen behar dugu. Ados, etorri plazara orduan. Zer gertatu da? Alexek ez nau baloratzen. Modelo batik enparekatu nau, nasketuta nago. Putasun bat da, moztu erarekin. Haintxe bertan joan nahi berarekin zertera baino, orain izan dira. Badakit, baina ez zaitu ondo gertatu. Ja dakit, baina ez zaitu zer. Iruzte zurarekin zer. Haintxe bertan joan. Itxegen behar dugu. Itxaron bizka bat, partida bat juntan. Ez bitxerako. Mesedez. Gu gero ukara bukatu da. 5 minutu. Pikutara joan, alde mendi. Maria, 5 minutu. Alde mendi. Kaixo maitia. Kaixo, Zer moduz? ondo eta zu? Ondo bai. Laguntza behar duzu? Bai, tori. Zer moduz lanean? Ba, bulegoan ibili naiz, promozioan eta zu? Lan bete dibide. Pruebas. Que esto cunde muchísimo. Etorren bilatzen behar gara, bastetan. Niri, auto bat ailean dago. Ba, tori niretzat. Una gotita, mira. Ahora como que sale. A partir de ahora sin duda. Una gotita, mira. Ahora es como que sale. A partir